Pasaden uztailaren 18an Donostiako tokiko gobernu batzarrak argi berdea eman zion Manteoren lursaila Baskulinari Zenterri lagatzeari, Goe gastronomia open ekosistema eraikitzeko. Orduan Jose Arte eta Beatriz Menauzotarri gogorarazi zuten Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian errekurtsoa dagoela bere garaian onartutako plan bereziaren aurka. Eta manifestazioak eta protestak askotarikoak izaten ari dira proiektu horren kontra. Baskulinari Zenterren instalazio berriaren aurrekontua 26 milioi eurokoa da. Eusko Jaurlaritzak 18 milioi jarriko ditu. Aldundiak 6 milioi eta Baskulinari Zenterrek berak 2 milioi. Udalak doan lagako du lekua, baina antzat hartu behar da lursailak berak 60 milioi euro inguru balio duela, Uliako auzo elkartak adierazi duenez. Badauzi honek zeresan handia izan du, eta inguruko hainbat herritar kexu dira auzoko berdegunak kenduko diotela baitiote besteak beste. Groseko okendu kulturretxearen eta Zubiri Manteo ikastetxearen arteko lursailan egite aurre ikusi dute. Proiektu hau ez da polemika iturri izan auzotarrengan soilik. Udal gobernuak oposizioarekin ez du inolako hartu manik izan eta EH Bildu salatu du Eneko Goi alkataren taldea gardentasunik gabe aritu dela. Horren aurrean interpelazioa aurkeztuko dutela adierazi dute subiranistek. Prozesu parte hartzaile bat abiaraztea ezinbestekotzat jotzen dute eta gogoeta egitea. Eraikinak 9.200 metroko lursail bat hartuko duela aurre ikusten da, eta 9 solairu izango ditu, horietatik 4 lurrazpian. Berez eraikitze lanak aurtengo martxoan hastekoak ziren, eta 2024 urtearen amaieran bukatu. Momentuz baina atzerapenarekin hasiko dira.